morning. It's a great pleasure to be here. I'd like to give my greetings, first of all, to the President. Eskerrik asko, atxikin handia da, eta lanik eta behin, agurtu egin nahiko nuke, lehendakari jauna, hezkuntza sailburua, baita ere, hezkuntza ministroa, Espainiako gobernuko ministroa, eta baita ere, bideobidez parte hartu duen komisarioari, eta parte hartu duten agintariei, hemen zaudeten guztioi, Jorge Arevalori, Jo Santosi, jada parte hartu dutenei, eskerrik asko, egunon, eta egunon hemen zaudeten guztioi ere. Bereziki agertu nahiko nuke ere, Jorge Arevalo, Joao, Agustin, teknika talde osoa, parte hartuko duten guztiei ere. Eta akordio bat sinatuko dugu gure erakundearen eta teknikaren artean. Don't worry ere atxegin handiz ezagutzen zaitut. Eta eskerrik asko berriro ere gonbidapenagatik. Let me give you all just first a bit of a view of, I'm the director of ILO Center 4, the International Labor Organization's Center for Knowledge. Ikuspegi orokor bat eman nahi dizuet, gu bagara laneko erakunde nazioartekoaren langileak, eta badugu bulego bat Uruguain, baita ere Iberoameriketan, eta baditugu ere bazkideak Espainian, Portugalen, eta gustatuko litzaidake labur-laburra azaltzea pixka bat ezagutzen ez gaituztenentzat, ba, gure etorkizunarekin lotutako zerbait. Ministerioek, hezkuntza eta lanekoek Latinoameriketan, ba, aurrera egin dugu, hazkundea gertatu dira, azken hamarkada hauetan, eta Sinterforren kasuan, esango nuke, interesgarria dela aipatzea koordinazio lanak egiten direla. Eta milioika pertsonen gana iristen dira gure bazkideak, eta gure erakunde afiliatuen bitartez dugu kontaktua haiekin. 60 bazkietik gora ditugu, eta hau esan da, agurtu nahi ditut ere onaino etorri diren guztiak, eta baita ere, Sinterforreko ordezkariei atxegin handia da zuek ere hemen ikustea. About telling you a bit about our story is that the request to create ILO Center 4, which would be this organization. Gure historia hitz egin nahi dizuet erakunde hau sortzeko orduan, hainbat lanbide heziketako erakunde bateratu genituen duela 6 hamarkada hasi ginen lan honetan, eta orduan ere ikusi zuten beharrezkoa zela prozesu industriala martxan jartzeko, ba, langilea behar zirela, langile trebatuak, eta beharrezkoa zela, ba, sortzen ari zenen industria horietako langileak izatea, eta horrekin batera erakunde sendoak behar zirela, gai izango zirenak beharrei erantzuteko. Eta horrez gain, ere badago zerbait garrantzitsua gora honetan, eta bada sineste osoz sortu zela, konbentzimendu osoz. Horrelakoak gara eta horrela lan egiten dugu. Eta jada esan dena, azpimarratzeko aukera dut, hori oso ona da, hasieratik ere lerrokatuta gaudela erakusten du horrek. Eta galdera handia da, nola baliatu eraldaketa teknologikoaren potentzial osoa. Hasieratik aipatu da kongresu honetan, eta badago potentzial handia, badakigu, baina badago ere kezka handia aldaketa teknologikoaren eta eraldaketen inguruan.
horrek inpaktua izan dezakeelako, ba, besteak beste, langabezia eraginez, lanpostua zarkituta geratu daitezkelako. Eta kezka hori erreala da, egitazkoa da. Eta hala da, lehenengo aldiz funtzio kognitiboak egin ditzakeelako teknologiak. Lehen, soilik gizakienak zirela esango genuke eta nik Jorge Arevaloren erronka hartuko dut eta ikusiko dugu ea nola egin dezakegun aurrera. Gertutik azertu nahiko nituzke beldur horiek eta azertu nahiko nituzke azken hamarkadatan egin diren azterlan akademiko batzuk. Badaude txosten batzuk, txosten nagusi batzuk, adibidez, badaukagu Freire eta Osbornek aipatutako azterlan bat, 2013an argitaratu zuten Oxfordeko unibertsitatean, eta enpleguaren etorkizunarekin lotuta zegoen. Eta benetan nazioartean beldurra eragin zuen. Azterlan honen arabera munduko ogibideen zati handi bat ordezkatu egingo zutelako teknologiek. Zer ikas dezakegu honetaz guztiaz eta zer erauzi dezakegu azterlan honetaz? Badaude ogibide batzuk arrisku handiagoa dutenak. Eta ogibide horiek badira kualifikazio txikia edo ertaina duten lanbideak. Goi mailako hezkuntza behar duten lanpostuek dute automatizatuak izateko aukera txikiena. Hori da ondorio handietako bat. Eta azterlan horretan bakarrik aztertu ziren alderdi teknologikoak, ez faktore sozialak eta ez ekonomikoak. Eta badakigu horiek ere garrantzitsuak direla egokitzapen prozesuetan. Eta David Aldert autorrek ere egin zuen beste azterlan bat, eta honetan ikusi zuen kurba hau zegoela, ez da? Hor pantailan ikus dezakezuena. Eta ikusi zuen lan eskuen eskaera gora egiten zuela bi muturretan, gehien kualifikatutakoetan eta gutxien kualifikatuetan. Beraz, zer dago hor erdigunean? Badagoela zaurgarritasun handiagoa automatizazioari eta ordenagailuek ordezkatzeko aukerari dagokionez. Zer ikas dezakegu honi buruz? Badakigu gizartean etengabe berritzen eta eguneratzen ari direla beraien ezagutzak eta behar dutela gainera osagarritasun bat. Osagarritasuna funtsezkoa da. Eta gaurkotze teknologikoaren eta inpaktuaren artean eta gaitasunen arloan ere, gaitasunak beharrezkoak dira osagarritasun honetarako. Eta agian osagarritasun hori faltan izango da kualifikazio gutxien behar duten lanpostuetan ere. Badago beste txosten bat, eta txosten honek ere osagarritasuna du ardatz. Aztatzen du zer nolako osagarritasun dagoen teknologien eta ezagutzen artean. Eta David autorrek badu beste aipu bat esaten duena, pentsalari nabarmenen historia luzea dagoela, teknologia berriek gizalan ordezteko duten potentziala gainestimatzen dutela eta ura osatzeko duten almena gutxietsi egiten dutela. Eta horregatik prestakuntzarako inbertsioa funtsezkoa dira aldaketa teknologikoarekin osatzen diren gaitasunak garatzeko, epe luzeko edozein estrategiaetan, eta ura ordezkatu beharrean. Beste egile batek aipatzen du ukigarritasuna, osagarritasuna eta berak adimen artifiziala aipatzen du. Bere iritziz bada erabilera orokorreko teknologia bat, hainbat sektoretan eragina duena
Eta berak ere osagarritasuna hitz egiten du inbertsio osagarriez. Eta baita ere hori eredu berriekin uztartzeaz, giza kapitalean inbertitzeaz. Bere iritziz funtsezkoa da horretan inbertitzea teknologian, prozesu enpresarialetan eta ezagutza eta gaitasunetan. Horrez gain ere, bereziki erreparatzen dio digitalizazioari. Bere eredua Brain of Soul deritzonak erakusten du produktibotasunak gora egiteko beharrezkoa dela gaitasun konplexuak bat egitea. Eta ez bakarrik teknologikoak, horiek dira, txosten horietako ondorioetako batzuk. Eta aipatu nahiko nuke zer garrantzitsua duten txosten horiek ikuspegi orokorrago batetik. Elgako kidea diren herrialdez hitz egin dugu, baina agian ere hitz egin genezake Latinoameriketako eskualdeko herrialdez. Lanaren mundua eta bere dimentsioak oso ezberdina dira eskualdetik eskualdera. Herrialde batzuetan teknologia garatzen dituzte, beste batzuetan kontsumitu egiten dituzte. Lan merkatuak oso desberdinak dira herrialdetik herrialdera eta gure erantzuna eraldaketa teknologiko horren aurrean ere aldatu egiten da herrialdetik herrialdera. Ekonomia informalak ere eragin egiten die langileen erdiari ere eta horrek erronka handi bat dakar. Eta bada, hain zuzen ere, prestakuntzarekin lotutakoa. Aldatu egiten da, eskualdetik eskualdera, Latinoameriketan asko aldaketa handiak ikusi dira, azkundeak, eraldaketak kontsumo ondasun primarioetan. Eta noski, hori guztia kontuan hartu behar dugu, eta horregatik aipatu nahi izan ditut. Sakon nago hitz egiteko Latinoamerikaz. Badago ere beste azterlan bat, Frey eta Osbornena hain zuzen ere, zeinak adierazten duen teknologia zereginak automatizatzeko duen potentzialen soinik oinarritzen duela ikerketa. Eta hori leku guztietan aplikatzen dela argudiatzen dute. Eta David autorrek polarizazio bat aipatu du aurreko diagrama horretan, aipatu du zer inpaktu duen enpleguetan, irribarre itxurako grafiko horretan ikusi dugu, ez da? Eta bertan, eta horren arabera, zaurgarrienek lan egiten dute erdi mailako prestakuntza eskatzen duten lanpostuetan. Eta hori ere aintzat hartu dugu, eta ikusten dugu nola horrek arrisku bereziak hartzen dien Latinoamerikako herrialdei. Izan ere, pertsona guztien 57% Latinoameriketako langileaz ari naiz, ari dira lanean hain zuzen ere ordezkoak izateko arriskua duten lanpostuetan. Horre guztiak azpimarratu egiten duen mezu bat, eta da beharrezkoa dela kualifikazio maila handiagoak bultzatzea, eskumenak hobetzea, gaitasunak hobetzea langile horien artean. Eta hori aplikatzekoa da Latinoamerikako testuinguruan kontuan izanik, herrialdez herrialde egoera desberdina dela. Eta oro har digitalizaziorako beharrezkoak diren gaitasunei dagokienez, kontuan izan behar dugu eskaintzan beran ere arrakala handiak daudela, behar bezala prestatutakoak ez direlako modu homogeneoan banatzen. Gaitasun digitala garrantzitsuak dira informatikarekin lotutako lanpostu guztientzat noski, baina horrez gain ere badaude beste lanbideetan sartuta dauden gaitasunak. Eta duela gutxi egin den txosten baten arabera, Latinoamerikari buruzkoa zen txosten hori, eta haren arabera Latinoamerikako biztanleen erdiak baino gehiagok ez du behar adina gaitasun informatika erabili alizeko, tresna informatikoak erabili alizateko. Eta
Askotan, gertatzen zaigu ere pertsonek uste dugula gaitasuna eduki badaukagula, baina berritzeko gaitasuna ere eduki behar dugu. Eta zer esan nahi du horrek, lanbide ezaketari dagokionez azken batean hori delako kezkatzen gaituena, ez da, horretaz ari gara, erakunden erantzuteko gaitasuna zere. Zer esan nahi du horrek? Ba, lanaren etorkizuna eta lanpostuen kalitateari dagokion etorkizuna ertxiki lotuta dago prestakuntzarekin, pertsona prestatzearekin eta langileen eguneraketarekin, egunaretuta egon daitezen haien gaitasunetan. Eta hori behar erreal bat da, hori hor dago, eta mega joera horietan ikusten dugu dagoeneko abian diren mega eraldaketetan digitalean, teknologikoan, eta hori ere lotuta dago fenomeno demografikoarekin, alegia biztanleriaren zahartzearekin. Horrez gain, azpimarratu nahiko nuke inklusibitatea behar dugula. Gaitasunak garatzea hitz egiten dugunean ikuspegi inklusibo bat eduki beharko dugu. Herritarren segmentu zaurgarrienak kanpo gera ez daitezen, merkatutik kanpo gera ez daitezen. Sektore zaurgarriak ditugu teknologiaren eraginez, eta hain zuzen ere ariek jasoko dituzte lanbide heziketaren inbertsioen onura handienak. Erakundei dagokienez, lanbide heziketaz ari garela, osagarritasuna hitz egiten dugu behin eta berri. Zer garrantzitsua den osagarritasun bat edukitza gaitasunen eta teknologiaren artean. Hori gakoa izango da enplegagarritasun eta produktibitate aliketa handienak lortzeko. Beharrezkoa da ere gaitasun sozioemozionalen zeharkakotasuna. Eta jada ikusi ditugu erantzun batzuk, emaitza batzuk, eta horien arabera badakigu zetim lanbideetan trabakuntza handiagoa behar dela, genero ikuspegiari erreparatu behar diogula, emakumeak eta neskatoak animatu behar ditugula, lanbide horietara gertura daitezen, zetim lanbide horietara. The training, so we need to also be encouraging more gender equity in these STEM and STEAM. Genero ekitate handiagoa bultzatu behar dugu lanbideetan eta prestakuntzetan, STEM eta STEAM lanbideetan. Bada beste gauza bat indarra handia duena hemen Euskal Herrian da, arazoetan oinarritutako ikaskuntza edo proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Ikaskuntza horretan zentratu behar gara, asko ikas dezakegu hemen Euskal Herriaz. Eta badira, pertsonen gaitasunak hobetzeko trebakuntzari hurbiltzeko. Inork ezin du aurkezpenik egin eraldaketa digitalari buruz erreferentziarik egin gabe pandemia aipatu gabe, ez? Pasatu berri dugun pandemia aipatu gabe, ze horrek bizkortu egin ditu gaitasun digitalak, interakzio hori remoto urruneko interakzio hori izateko beharra. Eta Latinoamerikan zer ikasi dugu, ba, horren alde iluna ikusi dugu, ez, esklusioa, pertsona asko baztertuta egon dira, ezin zuten baliatu digitalizazioan zentratutako enfoke hori, ze azpiegitura beharrezkoa da, azpiegiturarik gabe ezin ditugu gaitasun digitalak baliatu. Beraz, pertsonak prestatu behar ditugu lanaren etorkizunareko eta horretarako eraldaketak eta transformazioak, eraldaketak eta trantsizioak behar ditugu, lehen aipatu ditugu. Ikusi behar dugu zer ikasi dugun pandemian zehar, ze aldaketa egon diren, eta jarraitzen dugu gaitasunen garapenean zentratuta, bizi osoko jakintza ikasketan oinarrituta. Ez dugu ahaztu behar pandemian zehar ikasi duguna. Oso garrantzitsua da bizi osoko ikaskuntza. Segituan amaituko dut nire aurkezpena, zertarako da hain garrantzitsua informazioa guztia lanbide heziketako erakundeentzat? Ba, hain zuzen, badagoelako OIT-ren edo lanaren munduko erakundearen azterlan bat erakusten duena, eskaintzen den prestakuntzaren zati handi bat
lan ataza automatizagarrietan zentratzen dela eta gehiago pentsatu behar dugu zer gaitasun ari diren eskatzen gero eta gehiago eta prestakuntza egokitu behar dugu. Noski, eragile publikoak funtsezkoak dira, transizio horrek aurkezten digun aukera hoietan zentratu behar gara, eta aurreko osagarritasun hoietan zentratu. Berriz ere, politika publikoen esparruaren barruan, transizio hoiei aurre egiteko eta eraldaketa digitala baliatu alizateko politikak islatu behar ditu, inbertsio premiak adibidez gaitasun horietarako. Indartu nahi dut ideia, lanbide heziketa ezinbestekoa dela erronka hoiei aurre egiteko, osagarritasuna funtsezkoa dela baita ere, eta aintzat hartuta unibertsitateko prestakuntzak ez duela gaitasuna berehalako erantzuna emateko eta lanbide heziketak bai. Ze lanbide heziketa lanaren munduan zentratzen da, beraz hori horrela da. Hala ere, maila ekonomikoan lankidetzan jardun dezakegu unibertsitateekin, goi mailako hezkuntza zentroekin, ikusteko zeleku duen hor lanbide heziketak eta nola erakundeek inbertitu behar duten azpiegituran, metodologia pedagogikoan, baita irakas materialetan ere erakunde. Digitalki eraldatu alizateko eta azkar egokitu eta aldatu alizateko hori guztia garrantzitsua da eta gure erabakiak frogetan oinarritu behar ditugu. Inbertsioa inbertitu behar dugunean frogak izan behar ditugu, antu behar ditugu aintzat eta hor inbertitu, baina frogak hor aurrean izan da. Zeharkakotasuna ere, gaitasun digitalen zeharkakotasuna ere oso garrantzitsua da eta nola ez trebatu behar ditugu trebatzaileak. Ez ditugu atzean utzi behar inklusibitatea eta biztanle zaurgarrienak horiek ez ditugu ahaztu behar, denbora amaitzen ari zait. Berriz ere errepikatu nahi dut, politika publikoi dagokionez horrek beharra dakarla lanbide heziketan inbertitzeko. Eta gero osagarritasuna landu behar da aldaketa teknologikoaren lanpostuen eta lanpostu horietarako gaitasunen artean. Horrek talkak saiesten lagunduko digu eta transizio azkar horietan ondo egokitzen. Rekapazitazioaz edo bergaitzeaz edo bergaikuntzaz hitz egin dut eta azken ideia gisa, azken iruzken gisa, ez dakit, lanaren munduko erakundeak 100 urte bete zituen 2019an, eta egin zuen adierazpenean, pandemiaren aurretik egin zuen adierazpenean, argi geratu zen, iruzutabeetako bat, zela, inbertsio publiko handiago batetarako deialdia, hain zuzen erantzuna izateko erronka hoiei, eta oraingo eta etorkizuneko trantsizioi etekinik handiena ateratzeko. Eskerrik asko, hau lanbide heziketako institutu guztiei dagokie. Eskerrik asko.